Arratsaldeon eta eskerrik asko tortzeagatik. Bueno, hasieran eskerrik asko Akelarre, liburudendari, leku hau leku ederrau utzi dugulako aurkezpena egiteko. Ni Joseba Orta Bizkaia naiz, Xibariten editorea eta argazkilaria. Bi hitzetan esango dizuet pixkat zertan dijoa liburua da euskal pilotari buruz. Tiburtiok oso ondo egin lana, oso ondo idatzita, eta 17 modalidade ikutzen ditugu, historia, pilotan historia, eta nik uste oso lan politia indeula. Guk egin dugu bi liburu bat lujoskoa, eta hemen kaja batekin, eta numeratuta, eta pelota batekin. Larruzko pelota batekin, eta liburu hau, dijoa oso berezia. Orduan, dena eskuz eginda dago, lomoa ere bai, bizkarra, dago pelota erabiltzen dan larru erekin eginda dago, korteak, kolorez eskuz pintauta daude, bi zintakin, bi gerrikok, bat gorrila eta urrila, pelotari bezala. Papela oso berezia, eta argazkin tratamentua ere bai, da pixkat plaka antiguala izango baliz bezala. Hau dago zenbatuta. 721 ale. Eta, hau da pixkate bibliofilo eta kolezionista pixkate bilduma, merkatu horrentzat. Eta gero egin dugu beste liburu bat, ja pixkate arrauntagoa, baina oso ondo egin da bai. Hau dago bi hizkuntzetan, dago bakariz arderaz. Eta pixka, prestigio bai asko merkegoa, eta, eusinek erosteko modu. Nik uste lehendabiziko liburua da alkarrekin egiten dugula, ez da izango askinekoa. Proiektu de beste batzu bezko, baina, oia, bero momentun izango dugu. Dero pasero. Eta nik uste utzik ustetera pausora Tiburtio behak izango zi liburun asuntoa nola izan den eta. Arrazaldea. Forte gui, Arrazaldea, nire partetik ere bai esterrak eman, tortzeatik. Eta, nire aipatu behar du pixka bat eta edukia, ez da. Josebat orai dela denbora bat, deitu zidan, nahizuela pilotari buruzko liburu bat argitaratu, eta, lehenbiziko afera zen, liburua baino zeri buruz, ez? Izatera zen historia, edo pilotariak, partidak, edo tresnak, edo... Eta orden, erabatirenen pilotari buruzko orokor bat egitea, ez da? Orden, horregatik hemen liburuan agertzen dire arlo guztiak, ez da? Badaude 17 kapitulo, eta kapitulo bat dutxan, utitzen da, edo zehazten da arlo bat. Azten da joto zuzenak eta ez zuzenak direnen arteko diferentziak, ezaurarriak eta bar, aipatzen dire zer diren joto zuzenak, badardizue euskal pilotan badaduela lau modalitate edo joto zuzenak, lasoa, boteluzea, pasaka eta errebotea, eta gero joto ez zuzenak, bleto jota, paretan kontra jotatzen direnak, hemen hartzen dire bai denak. Gero pilota, urrero kapitula da pilotaren ezaurarriak, diametroa, pisua, modalitate batutxako pilotare hartzen dire hor. Gero historia, baina historia nahi eta nahi ez historia laburtu behar da. Kapitulo bat otxatik idaztela da liburu bat, eta badire gainera ez da. Baina, kapitulu guztiak labur ikusita daude, ez da. Orden, historia erdi arotik hasita. Erromatarren edo egipziarren edo greziarren pilota jotuak alde batera utzita,
euskal pilota sortzen den momentua da, momentua edo garaia da Erdi Aroan, ez da. Europan eta batez ere Frantzian jokatzen ziren jokatzen zen jedepom jokoa, lon jedepom, edo lakurte jedepom, ez da. Hortik sortu ziren eta luzean edo plazan jokatzen diren euskal modalitateak, eta gero bertziar pasata adibidez. Horregatik, joko zuzen guztio dituzte ezaugarri berdinak, adibidez kontatzeko modua, kontatzen direla jokoz, ez tantoz, bat biru ez, baizik eta 15, 30, 40, eta hurrengoa jokoa. Batzu badituzte ezaugarri berezi batzuk, arraiak, eta orden historia, gero hortik nola sortzen den bleto jokoa, paretal kontrako jokoa, batez ere, badarizue txistera agertzen den momentua garrantzitsua dela, txistera hemen, Senperen 1859 urtean sortu zen, eta gero hortik sortu zirela bleto jokoak edo espezialitateak, txistera, gero joko arbia, zezapunta, eta gero erremontea. Garai hortan ere bai, Hemeretziraren azken hamarkada horietan sortu zen ere bai estrepatero frontoia, eta beralaxe, joko hauek sekulako indarra hartu zuten, eta horregatik orduen lasoa eta joko zuzenak, batez ere hemen Nafarroako bailara hauetan, Alduidez, Baztan, Maldarretan, Bidasoan, Ultzaman ere bai pixka bat, hemen gelditu ziren, eta ordutik hemen mantendu diren nolabait, nola bera handiekin, baina momentuz bizirik daude. Historia, gero, azten gara ja modalitatekin, lasoa, izan duen historia, gaur egungo egoera, tresnak, eskularruak, batez ere, tresna guztien arrastiak, bai direla interesgarriak, eta badaude pila bat, ikusiko duzuen bezala. Lasoa, gero Boteruziare bai, hor aipatzen dire pilota soroak, desagertu diren pilota soroak, gehiena ja desagertu dira, atzendu zaite erratia, lasoa dela bit edo modalitate euskal pilotak duen modalitate bakarra izendatua da duela ondare kulturala, ez da? Ari ginen eta Boteluzia eta pilota zorrak eta aipatzen, gero pasaka hiru modalitatetan, arkupetan eta land edo jokatzen den eskuz pasaka, gero trinketetan, eskularruz, eta estreparataro frontoietan ere bai, eskularruz, eta gero azkenik errebotea ere bai, lasoatik sortu zen modalitatea da, batez ere iparraldean duen indarra, hemen eroaldean, Gipuzkoan, 3 herrietan mantentzen da, Oiartzunen, Biabonan eta Zubietan,
Eta, bueno, hori ere dire euskal pilotar erramezala dituen 4 modalitate zuzenak. Eta bleto estreparetako modalitateak, azten ara eskuz nola historia, piste bat historia, gaur egungo eroera, takoak ere bai nola aipatu ben, nola jartzen diren takoak, eta baina ez bakarrik estreparetako frontoian jokatzen den esku pilota, baizik eta ere bai trinketean eta plaza librean, ez da? Pala motza, paleta argentina, eta gero larruzko pilota, paleta, romazko pilota ere bai, hor ere bai pizte bat historia, gaur egungo eroera, nola egiten diren palat, eta paleta argentina batez ere, txisteran hor daude zesta punta, joko arbia, zesta punta eta erremontea, hemen ere bai gauza bera, pizte bat historia, modalitate batxaren historia, gaur egungo eroera, non jokatzen den, eta gero tresnat txisterarileak, gero hemen ikusten duzuen bezala beste modalitatea xarea, eta hor matxardiare bai aipatzen da, horren aintzinekoa, ez da, gaur egun ez da jokatzen matxardian, baino berze modalitatea bai bizirik dagoela, batez ere nola sortu zen, Frantzian eta gero Argentinan, gero handik etorri zen ona, batez ere Irurara, Gipuzkoara, eta gaur egun zorionez eta bizirik mantentzen da, batez ere ez triketetan jokatzen den espezialitatea da. Gero hor sartzen direre bai berze bi modalitate, nazioarteko Euskal Federazioak eta onartu ditu ofizialak bezala direla frontenisa eta frontball. Frontbola, horiek batzur ez dituzte sobera maite, baina azken finean modalitate ofiziala dira, munduko txapelketan ere bai txapelketetan daude, eta horregatik, hor hemen ere bai aipatzen diren, noski. Eta gero, atitzeko ondorio bezala, erreflexio bezala, atitzen duru liburua, aipatzen, euskal pilota azken finean guria dela eta mantendu behar durula gure artean, eta hori dela, ez dela bakarrik pilota inguruan mugitzen lana edo, baizik eta dela erakunde guztien lana eta batez ere erresponsabilitatea. Eta, horrela piste bat gainetik aipatu eta hau da liburuan agertzen dena. Emakumeak. Bai, basatu, nire uste emakumeen eta kapitula dela luzena eta importantena, eta batez ere, batez ere gaur egun eta emakumeek eta sekulako indarra hartu dutela pilotan, eta batez ere, Euskal Telebistan eta agertzen direlakoz, eta baina, eta lehen unean aipatzen nuen, eta orain ematen du eskupilotan jokatzen duten emakumeok direla pionerak, ez da, pilota munduan, baina noski, hemeneziraren mendean, baziren emakume pilotari profesionalak, zesta puntakoak. Eta gero, horriraren mendean ere bai, batez ere 1900 eta 1900 urte arte, hori izan dire raketistak, zirela pilotari profesionalak, kasu batzutan
dizoneztuet baino gehiago irabazten zutela, puntistas baino gehiago, eskuz jokatzen zuten baino gehiago, remontistas baino gehiago, eta hor urtear egon dire pista bat baztertuak, inora ipatu gabe, orai hasi da pista bat raia berreskuratzen, baina ez du atzendu behar, emaku behar, beti aritu direla pilotan, profesionala bezala, ez da? Bueno, bezo, ere bai, aipatzen da hemen liburuan, eta, bueno, erran bezala, hori da pista bat gutxura bera, hemen aztertzen dena eta agertzen dena liburuan.